Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu matrizeen arteko batuketak eta kenketak. Baldin baditugu adibidez horrelako bi matrize, batu behar ditugu elementuz elementu. Hau da, batzen badugu hemen lehenengo elementua, 3, hau da lehenengo lerroko eta lehenengo zutabeko elementua, beste matrizean ere gehitu behar diogu lehenengo zutabeko eta lehenengo lerroko elementua. Beraz, 3 gehi -7 da -4. Batzen badugu lehenengo lerroko eta bigarren zutabeko elementua lehenengo matrizean, berdina egin behar diogu, hartu behar dugu bigarren matrizean. Beraz, 7 plus 2 izango da 9, eta leku berberean jarriko dugu emaitzan. Gauza bera egiten badugu -1 gehi -5 da -6, eta leku berean utziko dugu. 2 plus -1 da 1. Leku berean utziko dugu, -5 plus 2 da -3, 5 plus 6 da 11, 7 minus lau da +3, -8 plus 3 da -5. Leku berean utziko dugu, eta bukatzeko 1 plus 2 dela +3. Adibide honetan daukagu bi bider biko bi matrize, eta batuketa ikuste zute egiten dugula 2 plus 1 da 3, 1 plus 3 da 4, -3 plus 4 da 1, leku berean uzten da, eta 6 plus -1 da 5. Kenketarekin gauza bera egiten da. Gauza bera batuketan bezala. Beraz, 2 ken 1 izango da 1. 1 ken 3 da -2. 6 ken 1, edo 6 plus 1, kasu horretan, da 7. Eta 1 hemen aztu zaigu, -3 minus lau, izango da, kasu horretan, -7. Bale? Hau da, matrizen arteko batuketa eta kenketari buruz jakin behar dezutena.